teologo bat etorriko zaigu Atxabaltako mozkorrari buruz hitz egitera. Bueno, usten dut ez duela ondo esan. Teologoa ez, geologo bat etorriko da bai. Eta Atxabaltako mozkorra ez da uste duzuena. Tomate bat da. Teologoak eta biok, geologoak eta biok garaian garaiko plater bat prestatuko dugu. Ez mugitu, saio, bikaina atorreta. Kaixo launak eta hau Patxema, ongi etorri. Eskerrik asko. Zuri eskerrik asko. Ez zera sotanekin daula etorri ez da? Ez, gauri, ez dedekarriko. Mekatxiz lamar. Egin alda teologo eta geologo artean askotan naztezia la jendia. Bueno, hau gertatu zitzaidan institutoan engola, bakizu horra aukeratu behar da karrera, eta ni geologia aukeratu nun, eta lagunek esan ziaten, ostras, zuen jatorra eta animatua eta apaitza sartuko zea, ez geologo, jekin, harriak eta lako gauzak, hortik handotorkin. Eta ez zaizu inoiz sartu grina teologo izateko hori izan da gero, ez da? Oaingoz ez. Oaingoz gazte, guandik gazte zaude, guandik ez dugu esango esetzikan. Bueno, eta zukalden badakite bai gustatzen zaizula eta asko ibilitakoa zehala, ez da? Asko, etxeko zukaldaria nahi, errajatzen nau eta gustatzen zaik. Gaina innovatzea eta gauza berria probatzea gustatzen zaik. Eta irakasle bezala ibili zea, ez da? Basque Culinary Centeren, ez da? Baita, tokatu zitzaidan, batez ere jasangarritasuna, nola egin ekologia, nola produktuak eratu, nola soberakinak kudeatu, orduan bai, bezala. Ondo. Eta, bueno, zemuz ikustezu, dazkaun osagaiak? Onak, hemengua, berdelak, pinta hona dakate. Sasoikoa, honekin ingo du tempuratxo bat, gio, entxaladilla ehar bat, eta ikusiko dugu, Kristina Enea Fundazioan zuzendari da, eta zertan ibiltzean Txema Hernández, bertan. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Txema, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Bi errezeta ingo ditugu, esan dugun bezala hemen entxaladilla bat ingo deu, dakaula hemen atuna, dakau asanaiua, bainak, limoia, batzuia, jogurra, ardo ospina eta bi arrautza. Arrautz bat egozingo deu, gero entxaladian gainetik botatzeko. Beste arrautzakin, limoiakin eta ospinakin maionesa bat ingo deu, batzui babotatare bai, ikutu emateko. Eta hori jogurrakin astuko deu, eta hori izangoa nasketa, barazki eta egalusei sartuko jauna. Barazki txobek ezin ditugu zuritu, tiretan moztu, eskaldatu, eta hor dakau entxalaia prest. Beste alde ingo deuna da berdela tempuran. Berdela ingo deuna ondo garbitu, lau lomito katean, garbi, eskama eta espina eta asali gabe utziko deu, eta hori ingo deuna da pasa tempuratikan. Tempuran jarriko deuna da limoi pixkat, jarriko deuna da ura, tempura bere puntxuan jarri, eta gero baita ere bestalde ingo deuna da hemen beste maionesa bat arrautza eta baratzuri beltzakin. Kiston hona dela batzuk beltzak, kiston sustantzia ematen dio, eta ingo deu patata batzuk ere bai chips lagungarri bezala. Orduan ingo deuna da prejitu hau tempuran pasata, patatak bai prejituta, eta lagungarri maionesatxoakin. Ados? Itxura ona. Bueno, ekin ingo dio lanai, bale? Lagunduko dira zuzuk adibidez esparrago txauek, oni esparragoak. Azena joek zuritzen? Bai, hori errexan. Bale? Erraz, ez da, zuritu, eta gero makiltxotan ingo dugu eskaldatzeko, bale? Eta nik arraia garbitzen hasiko naiz, bale? Oso, no? Bueno, Kristina Enea Fundazioan zertan ibiltzen, zer da zehazki Kristina Enea Fundazioa? Bueno, fundazioa da Donostian Kristina Enea Parkean egoitza daka, eta batez ere egiten duna da ingurumenaren alde politikak egin. Ze politikak? Azkenian guk nahi deguna, bilatzen deguna da, jendearen izaeran aldaketa bat egotea. Pixka bat kontzientziatu jendea. Kontzientziatu, sensibilizatu eta batez ere erosterakuan, mugitzerakuan, zaborra generatzerakuan, adi egotea, batez ere gauzak ondo egin eta ingurumenari kalte ez egitea. Hoi da, nunbait, helburu nagusia. Zer gauza garrantzitsua, batzutan, esatezun bezala, nahi gabe, ez da, nahi gabe, kontuatu gabe, pentsatu gabe erostitugu gauzak, eta gero kontuatzea, asko ze hobeto algen dula in, ez da? Bai, eta ez da gehiegi pentsatu behar. Batutan, adibidez, osagaiak
janaria prestatzeko osaiak aukeratzerakoan oso gauza txikia da eta garrantzi handiaka. Adibidez, ze arrain mota hartuko garaikua edo beste garai batekoa. Pues bueno, bakarrikan hori erabakiterakoan, ja zerbait egiten naizea. Hortan egiten ditugu, alako keinuak lantzen ditugu. Ba, izatik ganez behitu guain, berdela hartu berren. Nartzen badeu, piztinako lupi bat, zenbat berdel, arrapatu berdia, piztinako lupi horrei jaten emateko, ez da? Hori da gauza. Eta ozgailuak, eta piztinak, eta urak, eta filtruak, eta... Hori da, edo hemen gure itsasotik ekarri beharrean, ekartzen dugu Indikotik edo beste nunbaitetik, horrek ze suposatzen du, handikan ekartzea. Orduan, guzti hori saiatzen gea kontatzen, eta horretarako, egiten duguna dira, aktibitateak, tailerrak, antzerkiak, proiekzioak, solazaldiak, pixka bat bisitak idatuak, umeekin egiten dugulan ere, eskolekin. Hoi da, txikitatik saiatzen gea mezu hori nunbait transmititzen. Ze ona eta ze garrantzitsu. Eta nola lortzen dezu hau? Ze mezu mota, ze ekintza mota, ze itezu hau dana jendia buru jabetzeko? Guazi ginen Kristinanea parkean dagoen jauregian, batez ere parkeare biliz, parke hori da zoragarria, iteko gauzak, kalean airepean iteko gauzak, baina gero ireki genuen beste bi ekipamendu batzuk, bata Ulia interpretazio zentroa, eta beste bat Urgulmendian, naturtxokon. Orduan horrek ematen dugu aukera, nunbait praktika ezberdinak iteko. Umeekin ditugu tailerrak, bisitak gidatuak, baina gero publikoan hitzakin egiten ditugu adibidez antzerkiak edo bisitak, edo egiten ditugu proiekzioak, adibidez airepeko proiekzioa, udan. Oso gauza polita eta ematen du horrek ez dakala printzipio zer ikusirik ingurumenarekin, ekologiarekin, baina depende ze pelikulak botzatzen dituzu eta ze mezua transmititzen dezun, lortzen dezu. Barroaino sartzia jendia. Hori da, ideia ez da pontifikatzea apaizak manintz bezala, baizik eta tematikak aukeratu eta gero metodologia interesgarriak erakargarriak erabili. Hori da ideia. Jendea konturatu gabe nunbait ikastea, sensibilizatuta izatea. Eta adibide bat jartzearren, azkenengo ekintzaen bat, edo zein dezuena hola bertan? Beitu, maiatzan jarri gendun martxan Mandasko dukezaren bizitza ezagutzeko antzerki bat, asteburutan, igandean izuzen ere, iten dana. Eta hor kontatzen dugu Mandasko dukeza zein zan, kontatzen dugu zein zuen, eta batez ere, berak zekan nunbait sensibilitatea, ingurumenaren aldekiko sensibilitatea. Berak sortzaile izan zan, Museo Nacional de Botánica. Eta orduan berak beti egin zuen, are gehiago, hiltzianean semalabarik gabe, oparitu zioten parkea hiriari, Donostiko hiriari. Gaur egun, da parke publikoa, sartzeko aukera dakagu, baina hori bere garian finka pribatua zan. Ze motatako jendia juten da, o ez dakit eskoletako jendia, o jendia puntatu alda lekun baten, edo nola harrapatzen dezu jendia bertara juteko? Hoi, galdera hona da, ze jende mota? Jende guztia. Gu zaiatzen geha jende guztiarekin lan egiten, eta horretarako bilatzen ditugu aktibitatez berdinak. Adibidez, umeekin baldin bada, ipuin kontaketak egiten ditugu, edo bisita gidatuak, teatralizatuak, profesionalentzat ere badauzkagu aktivitateak, eta iten duguna, adibidez bia, ikastaroak, edo jardunaldi teknikoak, publiko orokorra ere. Eta batez ere, ezberdintzen dugu asko, noiz dan, adibidez... Sasoian, segun ze sasoitan dan, bale. Hori da, ikasturtean zehar baldin bada, bilatzen duguna da, nunbait akademikoagoak izaten, baina udan baldin bada, jolasa erabiltzen dugu asko, edo naturan egiten dian aktivitateak. Orduan, nik esango nuke zaiatzen gehala jende guztiekin lan egiten. Guztiekin ez da inerresa. Hor dakagu talde bat nunbait nerabeak, adolescentzian dauden gazteak hauekin zaila zamarria. Regeto ja, oseo, la jarri berko zue, Ez dakit zer erabiliko. Bai, zaiakerak egin ditugu, baina igual behar bada alako musika erabili beharko dugu nunbait erakartzeko. Bueno, zorionez jakin badakigu leno txikia zianean gurekin egondu dian aktibitatean, eta gero bukatzen erabe garai hortan bukatzen danean berriz itzultzen dira. Orduan, galtzen ditugu urte batzuk, baina, behar bai... Eta galdu berdianak, Pixka galdu berdiare bai, indartzu bueltatzeko eta jakiteko zer da benetan. Ez baldin badago askatasun puntu hori, ez gizakiak igango. Gero esin aterrizatu. Ondo. Ze ondo, ze garrantzitsua dan eta ze beharrezko hau azkenian, ez da? Nun ikusten dezu eta gola... bihar gehiena, zertan iten du herritarrak kalte gehien, zer erakutsi behar zaigu gehien? Gaur eguneko gure erronka nagusia aldaketa klimatikoa da. Eta hor lan ondien genuen pixka bat kontzientzia horretzeko jendia
aldaketa klimatikoa ez dala etorkizunako problema, baizik eta gaur egun problema. Eta hola da, bai, eta ikusten egia, ze eguraldiaketak dauden, la banakin ari naiz espata balitz, bezala, ze arazoak dauden, lehorrak eta urtegiak urgabe daude, eta alakoak kosetxakin usteakin ere arazoak daude. Orduan, bueno, jendea konturatu da, baina hasi ginean duela 10 bat urte, jendeak ez da, bueno, hori izango da, etorkizunan, hori gertatuko da Afrikan edo nunbait, baina hemen ez. Arazo larria, bueno, eta hau erresa sartzen da, jendea konturatzen da, baina gero benetan kaso iten diogunei. Oizki, azkenian badakigu, erropa, bai, hau erosi behar da, zeatik hobeto da, bestia, baina gero jutegea, eta ez dakit igual presioa behitzen diogun batzuk, biharragatik, bestiak errestasunagatik... Danetik dago, baina guk ikusi behar dugu joerak, tendentziak, ez? Eta ikusten dugu, bai, aldaketa egon dudala, Obviamente ez diogu eskatuko jendeari egitea gauza oso zailak. Egin nahi duguna da, esaten da lagota malaia, ez? Tanta gure mesua juntzabaltzen, eta hori sartu behar da jendearen. Hori da. Eta bai, guk egiten ditugu inkestak, egiten ditugu ere, adibidez monitorizatu nola aldatzen nahi dira joerak, ez dakitola nahiko, eta orduan ikusten dugu, bai, gauzak aldatzen nahi dira. Asko, fijatzen bali da zenbat berziklatzen dugu, ikusten bali dugu nola mugitzen ga hirien batez ere, lehen jende guztiak kotxez juten zan leku guztietara, gaur egun bizikleta da nagusi. Guzarrak izan dare bai, nola gaztetan beti kotxek, auto, galde guztietet, eta bizikleta mordo, patinetek ere bai, baina bai, pixkat... Duintasun puntu bat eman diogu garraioari, eta horrek lehen galdetu ezin da arazo larriena, eta egia zan garraioa da. Orokorrean, bai, porque mugitzen nahi da jende pilo bat eta merkantzia pilo bat, leku batetik bestea, eta horrek botatzen duen CO2 eta gazak, numetera egiten dute aldaketa klimatikoa. Lehen esan deuna, berdela adibidez, getaieko arrantzalek harrapatu, eta honea torri berren, jun behar du irineitetik, ez dakizeit hortikan, eta gehoz lupilei eta urraburuei emateko. Hori da. Hori adibide ezin hobea da. Hori nire aita esaten bezala, azketan, segertatzea, pobrian arraia bukatzen du bestian, eta gozea. Leno, sardina etxe guztita iristezan. O txitxarron bat sasoian, edo behintzat berdel pixka, baina, pentsuta guten danian, geho, garestitu iten da, eta geho gainea guk iten dugu kalte, guk jutega erostea lupitxo horiek, eta guk jutega erostea, orduan, kontzientzia guk inbiar dugu, ez da? Hori da, perfectamente mesua, hori da zabaldu nahi dugun mesua. Ondo. Bueno, lagunak, hementxe, aurreatu dugu arraiana, ikusi zuezek garbita txukun utzi deun, geho, esan du bezala, hau ez da bota bihar, Honekin geho patata batzu jarri martxan, tipula batekin, hau bota, eta masmintxako ikutu bat emango jo, ezin hobia. Bueno, haure, egosten jarriko deu, eta bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Zehazki goaz, kimu batea, eta gu beti erreportaitan badakizue, ikasten. Goazen bertara. Eguardion, Joseba, hemen gaude kimu bat gardenen, ni Aitziber naiz, eta gaur azalduko dizuet, zer dan furgo baratza. Furgo baratza bain dela 10 urte inguru sortu zen. Gipuzkoan sortzen hasi ziren baratze parke gutxi batzuk, orduan, eta kutxeko gunea, eta kimu baten artean, sortu ginen ekimen hau, eta, bueno, pixkanaka urtetik urtera, junda zabaltzen, eta orain, 20 baratze parke inguru daude bertan. Furgo baratza da, azken finean, helburu desberdinak betetzen dituen ekimen bat. Bueno, horietako bat da, jendeari alde neinean, landaretazio ekologikoak gerturatzea, baina helburu nagusina izango litzateke, jendeak dituen dudak eta argitzea baratzaren inguruan. Kontutan eduki behar dugu, baratze parke hauetara gerturatzen dian jende gehiena, baratzaz gutxi edo ezerrez dakiten jende izaten dela, eta hortan laguntza behar izaten dute. Orduan guk aholkularitza lanak egiten ditugu, eta baita tailerrak eman ere bai. Baratze parke hauek Gipuzkoa osoan zehar daude, udalak jartzen ditu, bertako herritarren eskura, baratze zati hori, beraientzako produktuak lortzeko lantzeko, ez? Dauzkagu Tolosan, orain hasiko da Elgoibarren, Urnietan ere bai, Irunen ere bai, beraz Gipuzkoa osoari buelta ematen aritzen gara. Gutxi gora bera, hilean behi joaten gara, apiriletik hasi eta urrira arte, ekimen hau guztiz doainik da, edozein joan daiteke, naiz eta
herri hortako ez izan, edo baratze parke batean ez eduki bere baratza, edo zein gertura ditu daiteke, bai aholku eskatzera edo bai tailerretara. Gure publikoan normalean jendeak beti pentsatzen du jubilatuak eta izango direla, baina jubilatu batzuk eta egoten dira, baina orokorrean normalean izaten da baratzan inoiz edo gutxi aritu den jendean. Normalean 30-35 urtetik gorakoak eta batzuk umeekin besteak ez, eta bai bertakoa, bai atzerritarrak, beraz nasketa handia egoten da. Furgo baratza dugunean, lehenengo lana izaten da furgoneta kargatu, hemen ditugun landareak furgonetan sartzen ditugu, bertara joan, bertan postua prestatzen dugu, eta hor jendea gerturatzen hasten denean, nahi duenak landareak hartu ditzake, edo tailerrarekin hasten gara, edo aholkuekin. Azaldu dizue zer den furgo baratza, eta guazen orain ikustera zer landatu aldugun orain garai honetan. Hemen prestatu dugu furgo baratzaren lekutxoa, eta bertan jarri ditugu, orain garai honetan jartzen diren landare desberdinak, letxugak, tomatea, piperrak, kalabazina, pepinoa, kalabaza, eta beste hainbat gauza beresi. Furgo baratzen gustatzen zaigu baita, betiko gauzetaz aparte, barazki desberdin horiek ekartzea, pixka probatzen hasteko denak gauza desberdinak. Eta horietako bat, letxuga roble berdea dugu, oso letxuga xamurra da, eta digestio arazoak dituenarentzat, beti ere normala baino errezago digeritzen dela. Eta hemen fisalisa edo aguaimantua dugu, oso barazki edo fruitu berezia da, fruitu laranja txiki bat du, lanpara moduko baten barruan sartuta, eta oso goxoa izaten da jateko, eta landatu eta zaintzeko erreza. Beste barazki berezi bat, boniatua izango genuke, nahiko landare ezaguna da, baina baratzetan oraindik ez da horrenbeste ikusten, eta patata baino gozoagoa da, eta baratzetarako nik desentea aholkatzen dudan landarea da, oso erreza baita landatzeko, zaintzeko, eta urria inguruan boniatu ederra jasotzeko aukera izaten dugu. Eta beste landare berezi bat, hemen dugun dulce da landaz, gindila izango litzateke. Gure betiko gindila izan beharrean, handixeagoa da, ilunxeagoa, oso aragitsua, eta bereziki pikantea gustatzen ez zaienentzat, honek ez du inoiz pikatzen. Eta ikusten dezuen bezala, loreak ere baditugu furgo baratzan, azkenean baratze ekologiko batean oso garrantzitsu izaten da loreak edukitzea, bai polinizatzaileak erakartzeko, eta landare aromatikoak ere oso garrantzitsuak izaten dira, etorri aldiren izurriak eta pixka bat uxatzeko. Furgo baratza astelehenetik ostegunera izaten da, 6-etatik aurrera, beraz denok etortzeko moduan zaudete. Nahi baduzue Kimu bateko sare sozialetan sartu eta bertan ikusiko duzue egutegi osoa. Ikusi dezue zer dan furgo baratza, beraz hemendik aurrera dudari baduzue edo gure tailerretara etorri nahi baduzue, begiratu egutegia eta etorri gugana. Guk lagunduko dizuegu eta ea baratze polit bat edukitzen duzuen. Agur! Hau, Paitziber, mila esker, eta ze gauza hona olako gauzak eukitzia, ez da? Jo, bai ez. Ez da temen bezala, azkenian batzuk herrian bizigea, asfaltuen bizigea, ikastolan da ez dakau gune berde ikan, eta oso baliagarria da ikusteko, nondik handatozten gure elika, nondik handatorren elikadura, ez da? Bai. Zuedakazu ekimen antzekoak ebai hemen Donostin, ez da? Bai, oso antzekoa, gaina aspalditik hasi ginen egiten, hasi ginen pixkanaka, nunbai sudurra sartzen, eta hasi ginen, batez ere, berdeguneak ez zuten eskoletan baratzaren mundua sartzen, ez? Zergatik gantzen, zuk esan dezuna. Azkenean ikusten badimazu nola sortzen dian, nola ateatzen dian elikagaia, ze garaian, azkenean nahi gabe ohitura hartzen dezu aukeratzeko garaian eta sasoiko produktua. Zatik, bai gertatu zaigula, azkenengo urte hauetan ia ez dakirula zer da sasoia eta zein ez da, gute zehala ia supermerkatura eta daneti da kasula une oro, ez da? Nik uste dut, bueltan gaudela ja. Zorionez. Karramarrua bezala pixkatatzea gain behar dugu, ez da? Hoi da, bueltatzen lanian garraitu behar dugu, beste lani hemen nago ikamika eta... Hemen ingozuna da, bi puntxak endu, Bai. dago zuri gailu ez. Bio lagunakin nire bai ingozuna,
igual, 3 puxketetan eta tiratxo egin goitu zure bai, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta nik jungo naiz zuritzen patatak gero chipsak iteko, uretan jarriko ditut, almidoia askatzen juteko, ez peauta gelditzeko. Bueno, eta kontatu nola iten dituzuen, ekimen hau egiten dezu zehazki. Bueno, hasian Donostian gero zabaldu gara pixkanaka, baina ideia zan, eskola batzuek ez zekaten, ez daukate, eremu berdea. Orduan hor, baratza bat jartzeko zaila. Eta baratza oso interesgarria elementu pedagogiko edo didaktiko bezala, ez? Azkenean horrekin asko landu daiteke eta gauza asko ikas daiteke. Orduan, Donostiko kulturetxe batzuetan jarri genuen aprobetsatu teiatua edo aprobetsatu terraza, jarri genitun baratza batzuk, edo mesa de kultibo deitzen dira. Eta orduan, horra ziginan programa didaktiko bat lantzen. Orduan, inguruko ikastola edo ikasleak juten dia astero, eta berek lantzen dute gauzak, gero juten dia usta hartzen, lan ezberdinak egiten. Konturatu ginen, hori oso interesgarria zala eta urrengo urratsa eman genuen. Eta zan, bueno, ikastola batzuek badakate berdegunea, eta beraz, badakate aukera hor baratza bat jartzeko. Zergatikan ez lagundu irakasleei baratza bat jartzen eta batez ere aprobetzatzen potentziala hori. Claro, osea, igual irakasle dia profesionalek irakasten, baina igual baratzan ez. Hori da. Eta jakin behar dute ondo, hori da matematikazko. Hori ondo transmititzeko umetxo ez. Hori da, eta horretarako, nunbait, hasinan prestatzen, unitate didaktikoak, lanketak egiteko, ikusteko garai bakoitzean zer, nola tratatu landareak, ongarria nola sortu, konposta nola egin, eta lakoak. Eta oso ondo, eta gero eta gehiago, hola sortu genuen Donostiako baratza zarea. Eta hortikan aurrera, jarraitu egun pentsatzen, eta ikasleak bai, baina zergatikan ez publiko orokorra. Eta orduan, nunbait, baratza balkoian eukin naizun bakoitzari, ematen diogu ikastaro bat, edo material didaktikoa, edo inkluso hasiak. Zergatikan ez hasiak. Zen azkenean guk ez dugu, beraiek ez dute behar profesionalek behar duten hasi kantitatea. Orduan, hasiginan pixkanaka egiten Kristinenean, hasiera artxibategia. Zer da artxibategia? Hor dauzkagu tokiko barietate hasi ezberdinak, jangarria dianak, eta jendea jun daiteke hartu hasiak, eta landatu etxean. Etxean, baratzan, o alduten lekuan. Hori da. Ona. Eta ez bakarrikan hori, baizik eta zuk eramaten dituzu hasiak doain musutruk, baina gero, konpromisua da, gero ekarri behar dituzu urrengo urtean besteek ere aprobetzatzeko. Eta horkitzen baldin baduzu alako tokiko barietate bat astuta dagona, baretzabalateako tomatea edo ez dakizer porroa, berri eman eta guztaiatuko gea horrekin omeite koizten eukitzeko. Eta horrela beste proiektu bat atea zan. Hor bada hasilekin kudeak eta esan desun bezala ondo kontrolatu eduki behar dela, ez da? Hasik kontrolatuta daude gure lurraldian, ez da? Profesionalki bai. Beste gauza bada, zuzure balkoian edo zuk ere mutxiki bat baldin maezu, nahiago baldin maezu. Baina esaten dute, igual zuk aldezula hasila eraman bertara eta bertan banatu, baina zuk hasila ezin dezu baserri banatzen ibili. Ez, guk ez dugu hori egiten. Arritu zin, zeatikan, beti baserritan egon da hasillak eta zure hasillak gorde, trukatu eta tal, eta behin eukidu nuen entrevista eta zantzigoen hasiak trukatzia debekatua daola. Protegituta daola, ez da? Bueno, bai, legez ezin da. Ez behintzat profesionalki, baina beti egondu da hola. Ni dakat hemen barietete bat oso ondo funtzionatzen du, pasatzen zut, eta guk egiten duguna da kontrakoa bilatu erdi ahaztuta dauden barietateak. Eta berreskuratu. Eta hor lan politak egin ditugu, argitarapen batzuk egin ditugu, eta batez ere jendeari aukera ematen diogu raf tomatea beti ez jartzeko, edo iceberg letxuga beti ez jartzeko, baizik eta badaude oso gauza interesgarria hortikan lortzeko testura eta aroma ezberdinak eta zapore ezberdinak. Azkenean, barazki bakoitza edo barietate bakoitzak egokituta dago baldintza batzuetara. Eta hor gua ezigea berreskuratzen egiten, eta hori egiten dugu adibidez hasi hauekin. Eta ikertzen ditugu umeekin baserritan dauden ahaztutako barietateak, eta gero artxibategi hontan, hasiera artxibategian sartzen ditugu jendea truke egiteko, pentsatuz hemendikan inguruan erabiliko diala. Ze ona. Eta gila esan honetanak lagunduko, ez da? Eta jendea motibatu ere bai, eta zapore ezberdina probatzeko, ez betikoak, eta batez ere ulertzeko zergatik handagoen hemen. Azkenian, dana dihoa heldu berdinan, inguratuta gaude ingurumenataz, eta beraz, zaindu behar dugu. Ingurumenak ematen digu, ekosistemek ematen digute jateko gauzak, zergatik kaltetuko dugu. Azkenean, betiko helburua da. Hori ze garrantzitsua dan, gaur egungo ekoizlei eta asko gertatzen da, aberekin eta hola, ez da? Azkenian gure aberek, gure landak zaintzen due, gure huelta zaintzen due, eta askotan, ez dakit,
kanpotik beira ibiltzen geha, baino lauduro gatikan gaitza egiten dugu gure ingurugun niai, ezta? Bai, horretan lehen galdetu duzu hori gero eta gehiago, ez, egia zen egondu zan bun bat, nun hobezala kanpokua, eta ahalik eta urrunena ekarrizkeo hobeto, eta oain berriro gauden nunbait itzultzen hasierara, ez? Oain hemengo gauzak, azkenian garraioa txikiagoa da, horren beste energiaz da behar, iristen dia freskoago, hoi da nunbait guk zabaltzen egian helburua edo mesua, eta hoi da nik uste dut, gaur eguneko tendentzia, aldan neurrian. Ba, ni hori asko gertaten. Ni adibidez balaztikin hori asko gertaten. Beti esaten, nik zautzen hartzen dio batea ekologikoan, da gaina, egunian moztutakoa, eramateue merkatura, merkatutik etxea eramatezu, eta letxuak 4 egun dago etxean ondo. Bai. Edo dago barazkile lekak eta 3-4 egun ondo etxean. Beste batutan eramatezu etxea ja juten nahi diala. Eta plastiko zinguratuta. Plastiko zinguratuta. Berde-berdia moztu due. Hainba gauza dia, Bai. Gero ezin dizu horrek berdin elikatu, ez da? Ez da kasapore berdina, gaina, esaten da, oinatze ekologikoa asko zaundiagoa da, kutsaudura asko zaundiagoa da, orduan guzti hau da interesgarria jakitea. Gero, ekologikoa ez da ingarestia. Batzutan esaten du, ez ekologia, bueno, igual ekologikoa ez, baina gertukoa, segurazki merkeago izango da. Zaporea ezberdin izango da, eta garaikoa baldin bada, berdelaue bezalaxe, ziur nago, askoz gozoago izango diala. Dudik gabe, eta, bai, euki behar dut dakain koipia, daka behar duen, zaki gaina naturan hasidan animali bat, ez da? Bai. Hori baino sanuo, gauza gutxi. Bueno, hemen hause, botaiot, eta guain jarraitu berdet, botaiot oliba, eta guain ekilorea, bilak iningo du, Hau dindet ligatu, eta guain ingot loditu. Eta elikadurakin zerikuzu dakan ekimen bat intzen duten, ez da? Bai, guzti hauek nunbait indirektamente badakate zerikusia, baina bat egon bat, ekolapikon, bere garaiaren genuna. Oso proiektu entzindari izan zen, hor dirua eta esfortzua eta animo pilo bat sartu genuen, oain zorionez esaten dut, ja ez dakagu martzan, zeren nik uste dut bete behartzan helburua bete zan. Eta zer nahi genuen? Nahi genuen eskoletako jangelatan ekologikoa, garaikoa eta tokikoa jatea. Zergatik ez gure semealabak, zergatik ez gure txikiei eman lurrak ematen duen oberena. Hor egondu ginen biolurrekoekin, hor egondu ginen nutrizionista batekin, lanean, eta hasieran oso jende gutxi izan horren alde. Momentu baten, gizarte osoa jarri izan horren alde. Eta orduan esan genuen, bueno, ja, nahiko kontzientzatuta dago jendia, nahiko sensibilizatuta dago, jendea ja ez du onartuko panga platerian izatea. Berde laukita hemen onduan, ez da? Hori da, orduan, momentua da, ekolapiko ja, bere oinean edo bere bakarrikan jutia, eta gu beste proiektutan jarriko dugu interesa. Baina, bai. Egia esan, eolako gauzak, bai, ematen de, hain logikoak diala, hain logikoak diala, hain bertako diala, eta esatezu, bai, hemen daude, eta patata alabako erabili berren, eta barroko zitekarri du. Edo, bai, kibi batzuk, eta Sudamerikatik, eta mekatxiz lama, remendakau kibila urte guztiako eta ona gaina. Edo kalabazina hilabetero. Kalabazina katatzen dira udan. Orduan, jaten baldin mazu urtarrian kalabazina, auskalo nundikan ekartzen diguten, ez? Hoi da, gauza, azkenean jakitea eta gero zu erabaika zuria da. Bueno, Txema, ze hona eta zema gauza beharrezkoak egiten dituzuen. Bueno, hemen txein deuna da, botaitut lekak, azena joa zeon leku berdinean. Baina 10 minutu lehenu botaitugu azena joak gogorrago dialako. Guain, dena batea botako dugu, iragatzi, eta gero ja, hemen dakau atuna, hemen dakau maionesa eta jogurra nastu, eta entxala iteko, eta arrautzare bai baitu, iaia inda dakaula. Bale? Gero gueltan ingoitugu patata prejitu, baitare berdela, tempurati pasata, eta beste maionesa inbiar dugu, baratzuri beltzana. Ba, hemen falta zaigun bagarra, postria da, Txema. Ba, erreportaira jungo gea, astiria erretegira, eta bertan ningo igue, gozua, guazen area. Ai, ama, hoi da erretegi mitikoa, Bai, eta zeitxura. Zeitxura, baina hola bukatu behar bazkaiak, pastelearrakin da etxen indako balin bada, zesanik ez. Bezarka hondi bat eta jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Gu gurian jarraitu behar dugu. Hemen indetutena da, patatak uretan eskanak, pixkat iragatzi, zatikan prejitzea bota behar ditugu, eta hemen jarri dugu, almidoiak entzeko. Baina urakin botatzen bat dugu, saltak hasiko dira, orduan garrantzitsua da, lehortzia. Bale, hoi behitu, hola indeta tanto bat eroria eta ja dantzan hasi zaigu. Gero baitaren, hemen dazkaun barazkik, inbiar ditut iragatzi, gero ja maionesa aiteko, osagai guztik, listo dazkat. Eta erreportaia ikusten gendenian, indetena da, arrautza zuritu. Hemen txeda gaula zurituta.
Bueno, ni jungo naizena da patata pregitzen, eta zuk gio tempura prestatuko baitare iteko berdela, eta zukun bihartzea bertako maionesa goxo hori iten, baratzuri beltzana. Ni zaiena, Ez tezu sekurain maionesa bat? Zaiatu naiz ez dakizen bat aldiz, baina etxean galera zita dakat. Beti kortatzen zait, benetan. Gaur ikasiko egik, gaur ikasikoek. Beitu, Baratzuri beltza, bueno, bakizue ze gauza eharra dan, bere toke dazkar regalizanak, da baratzuri bat, ez dakit uste nahi gabe intzuela, baina gio, hain propiedade hona dazka, mundu guztira zabaldu dala. Eta garbi da hona da, azukali oli bat iten dezunean, baratzuri gordin batekin betik errepikatu, baina honekin, ez duzu errepikatzen da zerre, oarki galditza. Ingozuna da, erditikan moztu, bueno, nila ondu gozuna gazu, erditikan moztu, horrela xe, eta nik uste, behitu, hau bitan erabiliko dugu. Bitu zeitxura, Eta zeuzaia, batez Zeuzai ere. duguna, Ba, ingo duguna da, erdila erabiliko dugu, bale? Orduan, hartuko zuen mendikan, hartuko dituzu hor dauden erdizka hori guztik, azali gabe, berta botako zu arrautza, eta limoian txorrota txiki bat. Txorrota txiki. Eta hor nik ero kudeatuko izut, zenbat olio eta zenbatek mendik aurrean ondo ateratzeko, bale? Bikain. Venga, zure kontu. Eta hau, gorde ingo dugu, beste elaborazio bat iteko, o beste edo zertarako. Bale. Eta hau esan da, kontatu behar diazu, geologo batek zeiten duen juntzinan baskulinari zentrea. Klasek ematen sukaldaritza eskola batian. Zein nun, batez ere ikasi nun. Batez ere ikasi nun, beste universo, beste mundu berri bat, zabaldu zitzaidan, ez? Eta bizitza honetan gertatzen den, sarritan gertatzen den moduan, hau kasualitatea izan zen, ez? Kristinanea Fundazioari sari bat eman zioten jasangarritasuna, precisamente Ekolapiko proiektua kudeatzeagatik, eta han, egon duzan, sari banaketan zeon ere, Baske Kulinaritzen terren zuzendaria, Jose Mare Isega. Gero bazkeri bat egon duzan, hasi ginen hitz egiten, ze garrantzitsua zen jasangarritasuna, ekologia eta produktuen jatorria, eta nola kudeatu. Eta, bueno, bakizu, hasi ginen eta zantzian, proposatu zian, zerretik zehazten han nunbait lantzen guzti hori. Eta zan erronka, porque, nik ingurumena, bai, geologia, bai, baina ingurumena edo jasangarritasuna eta gastronomia nola uztartu, bazan ikerketa ikaragarri polita, hasi nintzen klaseak ematen lehendabiziko kurtsoko ikaslei, ikusteko sarrera moduan, gero ja tailerretan, aktibitateak egiten, eta oso ikerketa polita izan zen, asko ikasi nun, eta gustatuko lehitzaidak pentsatzea beraiek ere ikasleek asko ikasi zutela. Zeren azkenian ikasi genuen nola kudeatu ez bakarrikan produktuen jatorria, baizik eta kantitateak, argindarra, uraren erabilpena. Gauza bat garantzitsua, beraiek kontutan hartzen zutena, zenbat denbora pasatzen zuten, sukaldatzen. Ze jaten zuten. Neri zaten, ez, gu jaten dugu zerbait azkar mokadu bat, eta ez, baina hori oso insostenible da. Zeren, pajara ematen baldin mazu zerbitzuaren erdian, akabo. Indartxu, egon behartzea, ez da? Hori da, lehen hobeto jan behar duen lehendabizikoa, zuzea, gero zerbitzu hona emateko. Egazkinean esaten duen bezala, aurren azugarri berdezu oxigenoa besti laguntzeko. Hori da. Orduan guzti hori, erreparatu inginan, landu genuen asko, eta gaur egun, oindikan, jatetxe batea jatea juten garenean, emaztea eta biok, batzutan, etortzen zaigu kamarero bat, eta kontatzen digu produktuaren asko. Produktu hau, legatza hau, ekarritako ez dakin nun, arrantza metodo izan da hau, ez dakiz ez, eta zenbat informazio. Eta gero, zunere ikaslea izan zea, bai, konturatu zea. Orduan, zerbait gertatu zaie. Ona. Bueno, eta zenbat ikasturte, ose kurtsotan egon zinean ematen? Hasi nintzen lehendabiziko kurtsoan, alako itzaldi introduktoria moduan, gioia bigarren kurtsokoekin hasi nintzen Cocinando con los Chefs proiektua, beraien tailerra lantzen, gero ja hirugarren kurtsokoekin, gero ja masterra, eta ja momento baten esan, bueno, hau gehiagitxua da, nila gehiago ezin deteman, eta nik ikasi nun guztia, pasanion hango beste lankide bati, eta bera jarraitu zuen bai kalitatea eta bai guzti hau lantzen. Ordu nik ustu jarretzen dutela. Oso harro nago, porque nire jun baino lehen inorrek ez hori lantzen, eta hor nik uste dut nahiko visionario izan zian, esan zutena, porque ustartzea jasangarritasuna eta gastronomia da etorkizuna begiratzea. Nik hori askotan esaten dut, behitu, eta tokatu ziteiten guen dela ez asko txarla bat ematia Donostin, zehola sukaldari asko eta potentek, eta esate zieten nola ikusten duten nik guaingo sukaldia.
eta pixkat bai ikusten dut, betu, nire bai hemen batzutan ditut gauza batzuk, gehiagizkoak, eta diala, ez dakit, oso egun puntualetako, eta egun oso berezitako. Oseatik, azkenian, zer da jasangarritasun handia? Nik etxean, enun tinglau hau ingo berdela jateko. Hori da. Ulertzezu? Hori da. Nik berdela jaten dut, udaberri hontan jandet askotan, etxea eramatet, iten dut, 1, 2, 3, 4 pusketa, irineti pasata prejitu. Bai. Manjar. Geo, beste erabatea, erditik iriki, labian sartu, atea, refrito, jatea. Hori da. Geo, egun berezitan gora tortezea eta olako zerbait, itezu. Baina azkenian, nik ikusten dut, gaur egungo, Michelin izarretako jatetxek, oso onak diala, momentu bikain pasatzen dezula bertan, baina jasangarritasuna... Hor dago puntua, ezatea egiteko alako plater txiki bat, ez dezu dana erabili behar eta gero guzti sobarakin guzti hauekin botatza baizik eta beste hauekin egin kozina aprovechamiento esaten dana. Oain modan jartzen nahi da. Hain biharrezko dana. Claro, porque dana da elikagaia, dana aprovechatu daiteke. Eta ni usten dut hor bain behar deula indarra, badanon artian, jatetxe hauek jasangarriak izateko. Eta kontatzeko, nik asko lantzen nun beraiekin, ondo egiten dituzu gauzak, baina kontatzen ez baizu, zabaltzen ez baizu, nola jakin gote, enez hau sartzen limaia botatzen. Iepa, bota txorrota, venga, bota txorrota. Iepala, bale, nahiko, oso ondo. Guain, botako diogu gatza ere, bai? Baitu, gatza desente bota, ra. Desente baina ez dana, ez? Ez dana, hemen baseon personajen bat etorri dana, eta tana bota uno, eta ez dana ez bota. Bate esan nion, bota gatata, bum, bolkate, hori ez du balio guain ez da untxientzako esan nion. Ezin dizu sinistu, benetan. Bai. Bueno, eta guen olioa botako zu, behitu, hemen bali madaka, bihatz bat, nasketana, botako zu, 2 olioana. Vale. Eta gaur, oliba kiningo dugu. Zergatika, nola batzuen potentzia dakan, ez dio kenduko potentzi guztia oliak. Normalian ekiloriak initen dut. Baina gaur, zu bota, hori, biderbi. Eta ikusiko zu, birringailua sartuko zu barruan, eta arteako zaizu eundokua. Eta beste alde, entxaladia prestatzen jun behar naiz. Baita ere. Beitu, eta guen inberdezuna da, birringailua. Beitu, piztu, hori garrantzitsua da, bai. Hor bat, zion euskaldun motozerra erosizuna, eta zuaitza mostea juntzan, da zuaitz mordoa mostu zitun, da esan zun, andaba mejor con la sierra de antes. Eta esan zun, karo, brum, ostra, ese ruido... Bai, hoi ona da. Me katxiz lamar, hemen berdit. Sartu eta ez dezu moitu ber, botoia eman. Vale. Eta hemen, tempura listo, eta hau inbertena naztu. Azkin euki. Garrantzitsuna ez muitu. Ez muitea. Eta eman egurra. Zu eman gelditu gai, beha jungo harrapatzen. Hemen dik aurrean mahonesan agitea atxema. Etxeko espezialista bihurtuko nahi. Espezialista bihurtuko zea. Eta betu ensalai egiteko, barazkik. Atuna. Moitu pixkat, Moitu borobia. Hori da. Kusiko zu, gaur ingo zu maionesa egundokua. Taperrean jarri eramateko. Taperrian emango zu. Osagaiak emango izkizute txianiteko. Bueno. Hau, listo. Bueno, lagunak, gaur egun badator. Eta hemen, entxaladia egiteko. Beitu, osagaiak, maionesa, eta jogurra, botako dio, bale? Venga, hau alde batetik. Jogurra ere bai. Hau, beste goiara batekin hartuko, Hori gelditu ja, listo dakauta. Jogur goiarak apare bat, xamurtasuna emateko. Naztuko deu, eta gero plateran gainean, arrautza hautako jo. Beitu, hori utzi ja, txema. Jun hau naztutzen, lagundu nazu honekin. Bai. Vale. A ver. Ona? Lendabizikoa da. Mundiala. Bueno, ingo deuna da. Entxaladia naztu, nik. Hazingo naiz, berdela, tempurati pasata pregitzen, eta guantxe gatoz platera aratzea. Bueno, lagunak, hemen txeira, Azkenengo berdelak pregitzen, erditi moztuitut luzegiak ez izateko. Ta txema, zu bota biharrezu arrautza pizka raiatuta horren txaladian gainean, bale? Ados. Earra indeu gaurkoan bai, Bai. Tita. Bueno, eta hemen txe, jarri berdeuna da, patatatxuak, horrela xe. Hemen berdelak pregitu ditugunak hemen bazterrian.
Hemen tita itea berdelau, Olioa tope balin bado, ikusi zue, bota, buelta, eta buelta, eta inda dago. Batzuk ordenik antana jaten du garraia, osea, imaginatu. Beitu ze askar, simple, eta eharra. Zemuz dijo hori txema? Hola? Ezin be. Bakizu ze falta zaizun hori bukatzeko? Ze zango zun argina notar bate, ze falta zailo horrei? Zin ikustu ez berdea, behar bada peresila edo. Ondo, txema, oso ondo. Bestela ezin dugu amaitu. Hau jarri jok hor, erdin, tak. Eta diska atera. Diskare bai kontuz atera berdezu, hori saiatzea altzea, atrabitzea altzea. Baizea, ja mayonezein ondoren. Listo. Ona, txema. Beitu hemen, fish and chips, berdela eta patatak, alioli beltzakin, barriutzuri beltzana, eta hemen, egundeko entxaladia indeuna, txema eta bilok. Txema, eskerrik asko, iten dezun lan guztiagatik. Klaserra izan da, benetan, Klaserra guri airi ezautzia, eta jarraitu horre erakusten, hautena hobeto juteko. Ados? Hala izan da bila. Eskerrik asko, eta Hurrengo arte. Aio. Agur. Hau pratu bertet. Ikez, heldu. Ba, ez da. Hombre.